bera Kamosabari izena laguntzeko, praktika hori etxe laguntzeko. Ana, praktika behar zeban, eta nirea euskaldun oso, euskaldun zahar, laguntzaile moduan egon zeban izena. Eta, nik aldatu horretzen, alde batetik pixkat praktika behar hori darra zuen dago Guafareta Anari kontatzeko, zaitxik egon zeben programan izena. Indalaia uste dut, hortango izango dela laugarren urtea niretzako, eta zer eman nun, eta aurreskolatik batxilergo arte dara euskaraz ikasi arren, gerora topatu nuen zeieterakoan ez duzkala oiturarik. Eta ia dena astutan akala, eta praktika hori oso beharrezkoa zen niretzako, batez ere gainerako, eguneroko bizitzarako, eta oso etorri zait gutxienez astean behin praktikatzeko eta astutakoa gogorarazteko eta dena hori. Askorik ez da hori momentuan bintzat, ez da entzun ondo? Urdu bidaz normala da, el Guafa komentatu bera pixkat berak betianik ikasi izan da bela euskeraz, HH-etik ikasita batxilergoraino, baina gero esekala askorik pasatzen jakena, ez dakela zenekin praktikau. Eta hori pixkat hori berreskuratzeko edo, Kamosabari izena, baina entzun duzue. Hori momentuan behintzat, jarraitzu, askotan komentatzen dugu, askotan edo euro komentatzen dugu igual konfiantza falta edo lotza komplejo hori guri beste hizkuntza batzukin gertagoa jakun moduan, Eta izan dutzen da norberak dakan rollo hori nire euskera honekin nora noia, eta tranquila asko gainera, Eskerrik asko gafata jarraitxo lan. Ana, eta zure kasuan? Ni euskaldun berria naiz, eta, euskera ikasten ari naiz, eta, euskategian oso ondo, euskategia oso ondo dago ikastea eta hori, baina ni nahi nuena zan, beste leku ezberdinetan euskera hitz egitea. Orduan, ezagun batek esan zidan, joari dakitxora eta zeren han antolatzen dituzte taldeak euskera hitz egiteko eta horregatik. Zenduan izena, ez da? Bai. Eskotan kosta itxetan, esan esfortzua handixa da, alde batetik hizkuntza, baina bestandetik bakarka moten duzunen izena, ezautzen ez duzun jendiakin pauso hori emotia beste erreza izaten, nahi duzan talde batera jongo naiz, ez dakiz jende gongo dan, eta gainera noian ere komplejo honekin ez dakidela euskera, nahi duzan esfortzua dela alde askotatik eta beretan txalogarriza dela. Urte hauetan, igarri duzue pixkat zer da emondotxuena programak, zertan igarri duzue diferentzia zuek? Azkenean, mintzapatikan, irabazten duzu erraztasuna, pizkatxo bat galtzen duzu lotza, eta oso lagungarria da, euskeraz egiteko, eta igartzen duzu zuen talde horretik kanpora, geixo erabiltzen duzu euskera, geixo animatzen zari erabiltzera, porque hori zaten da batzutan talde horretik irtetzen zarenean, igartzen duzu bai, etxera biltzen duzu bai, ni adibidez bai. Hizkuntza ohitura horrek aldatu duzu. Horfabio bai, jarri duzu. Batez ere lanina, izandakoa, ez da, kurrikuluman ipintzen duzu euskara dakizula, baina gero zeratzen. Eta bataiakin, oin animatzen naiz, lankidekin euskara zizika. Solta bitxin zara bezala, ez da? Zer ondo. Eta hori guzti ere zinezkoa izango zen, euskaldun laguntza hori barik, ez da, beti izaten duguna. Praktikaria da bena, etortzen da eta ketxera zozer behar da belako, baina euskalduna etorretzen da, beran denboratik, eta banik dedikauko zat, aztian ordu bete, dedikauko besti laguntzeko, gure guretzako da, ezinbestekoa, eta hortarako apuntan ziren aizea eta nerea, esan duen pixkatu lan zei deiekin apuntatzen da normalean jendea, baina kondo pixkat nundikan etorretan zuen gogo. Ni euskaldun zahar bezala beti iruditu izan zait, ni berez elgoibakoan ez izatez, eta nire egiten dira erantako ekitaldixak, eta beti iruditu zait aberazgarrixa. Eta euskaldun zahar moduan iruditzen zait guretzako ez dela hain beste esfortzu, eta beti eukido gogua zozer egin beharko neukela edo,
eta anima behin nintzen, da, benetan oso gustora nago, gainera hori, esan duzuen bezala, giro ona egoten da, eta ondo. Hori importantia da, ez da? Zuek, azkenean behin elkartzeaz gainera nerea, gero bestelako ekintza propizua dine zuenak be, itzen dituzu, inoiz antzertu eta juntzari, esan, beste gauzatzu behitzen dituzuela, adibidez? Adibidez, aurten egon gara ergura jungina, eta egon gara euskarazko antzerki bat ikusten, eta karrera faltzen, eta bai, azkenean lagunak bihurtzen gara. Eta, ni Euskaldun Zar bezala ere, ez da bakarrikan eskurzabala naizela. Kontua ere bai abiduzala momentu bat, igual umeak txikiak eta umeekin euskera ez ez dakiz eta igual pizkat eredu bezala ere nahi duzula zeo zen. Ez da bakarrik supermerkan naiz eta nire denbora eskiniko dut euskera hitz egiteko. Ez da norberak ere erraztasun hartzeko, umeen aurrean ere euskara hori ez, bere tokian ipintzeko, eta hortan ari gara. Eta gero gainera hori ezagutzen duzu jendea, eta gustora egote zera, eta konpromesua ere ez da hain konpromiso, bihurtzen da hori momentutxu bat, gozamena, zinganak etxetu gara gozamena ondo pasatzeko tarte hori, ondo pasatu euskaraz gainera, zek izan nahi du. Oso ondo lokute, lau sari hemen, baina gehiago sari taldian, zazpi bat edo, bero, zin falta da, lehen oso izanak izan, Bai, eta nire. oso ondo,